Egunon! Egunon! Zein da izan hau? Ni Mikel zu? Ni Javier. Javier, urte askotako, Javier. Berdin. Ares horra? Bai, oan momentu ondan bai. Momentu ondan bai, ez tala gutxi. Bai. Oida. Bon, Javier, hemen ikusi ez du zea arte pixati, jeno, zeiz? Bai, ne, egiuk. Egurrakin ibiltzea zela nien? Bai, lehen asko. Lehen asko? Asko. Erreina seginen, osa Luisiek esan zean, lanboa berzula, da aseginen herrik pestatan. Dozena eta maus bat urten asko biliga. Beraz, dedikatzen zineten zuek motozer hartu eta eskulturak ikia. Bai. Ikiton hone biltzeie, karroak Bai. Zuke bai, festatik festa? Karroan eurrek hartu eta alea eta unea. Atizos. Bai, asko. Castilla-Mantxan asko. Bai, Riojan, Herriberan, Andorran ailatu Biru, Txandatan. Andorran? Zibarrelen bai, Toledon. Jo. Bai, asko. Burgosen, kasi herri guztitan. Jo. Osa, nun txintxoien, ne ondoago. Bai, Bai, Alex, zuzen zen inon bestela, nian gauzo ningo. Adio, Ni hemenik Castilla-Mantxa honda, ne mokoaten honda, oan digan inoen. Kanderro xamarra. Bai, trastea. Trastea. Zean aiatu ginengo, Kijote eta Sancho itxak Castilla-Mantxan. Bai, Bai. Hanik ginen, bi asto, da beste bi gizon, gainen eseita. Bai. Astoan gainen. Joño, eta Kijote eta Sancho. Bai. Hain etxe duko. Kijote eta Sancho indako gizona. Biok, hemen gaude. Hemen gaude, Kijote eta Sancho. Javier, hemen txegola eseitzeko tokin bat baldakazu edo. Zukin tertulin guztua lan horta. Guztua lau. Bai, oso guztua. Xila madimerko jo, orduan no. Xila in. Bai. Fadi. Hala. Ikusi Javierren momentu batien, pipa batien, nola indun aulki arraskua, sile arraskua, tronkuaken. Primerako silea. Silea espres, Ikeakoak baina azkarra. Baina ez hemen silea, Javier? Fuerte hoa intze bai. Bai, hain bizkarin da mentxe behartuko zinen, ez da? Bai, ostia, edotu etuk. Ekarrekoit kafe pixkoat, pari, ne aldek. Bai, hartuko guztua. Bale. Hementxe. Egon hemen, Bai. Ez aldein, Ez, Aquí. Bueno, Javier, kategoria, hementxe. Bai. Bai, hemen, emaitxerik jare. Pari, zehoz egin nik. Bai. Uide. Hementxe dako, terraza improvisatu da. Uide. Egur pixatekin da. Kafe goen hone ite kapeterone. Bai, hau da, italiana. Ez egin nik, nugu adan. Ruso alemane. Ruso alemane. Bueno, hemen herri honetan kafeakin, bakazu, Historia, Eskarrik asko, Javier. Meka hondios kafe beltzado, Beltza, berdi pa. Zeizatea, kafe zuri, Txin. Gaur egin beste kafeekin nik hemen aste santu arte loik izte dino. Nekatu hi, lanen. Ingo pailo. Negatzen baiz. Eunian zenbat kafe hartzen dituzu? Nik zazpi o sortzi o... Nik hau espera. Da, purue zenbat kafe eteten alen arabera errezeit. Bai? Kafe bat, puru bat? Bai, bale. Oida. Puru erreta. Abierta, zazpi kafek energia emango izu ez da? Bai, nire moan etzegit bi aldiz kolako hartuten. Bi aldiz kolako? Ba, hartuten. Guztiako motel du jeno. Bai, Da, kafe berriz beste hostik jabat. Bai. Eta gero loiteko ondo? Sekolo. Zortzi kafe hartu ondoren, soldaduzka berriz itxeko energia ematen dula. Bai. Inaltzaude soldaduzka, Javier, bai? Mallorcan ni. Mallorcan? Bai. Toki hona, ez da? Toki hona ni gusto egin nuen. Gustua? Bai. Euskaldune bakarra ni. Zu bakarra? Bai. Da, erderaz, xita no. Bitz, Bitz, hoi alaitu. Da, gorri eta beltzak pasan izkin, baina moldatu ninen. Eta moldatu. Nei baten sargentoak esan ziaren. Ami me tienes que hablar de usted. Da, ni de usted. Boso nahi txen, zertzan ordu, de usted. Da, launik galdetu nien. Oie, asi, de usted. Da, lertu bertuela parrez. Ni kozina ondo nien soldau, padi. Kozinan. Armeien itzearen ikutzen utzi nahi soldau zan, Rea gaude arma sondo nien. Etzien utzi, zuatra itzen arba matea, honi itzik. Formatu ginoen, da 3 laun apartatu gitzen. Da esan zionen tenisi tal numeratzen dela puerta. Da, joan ginoen, bilatu ginen ateo enu izpatiko baten kuartala hundio izan. Da, bilatu ginen, da goien jartzen zian, psikologo. Da, banaka, 3 joan ginena, banaka sartu gitzen. Area barroa. Lan egin zizkaren berroi 50 pregunta,
Da, nik erdik eta gehiago nizken tegintzen, bai. Bai ba, nizken tegintzen da haintza zesan ditun. Urruneako kulpa guardinan jarri zian, errera jaude armazta, geoztik armeinien. Hau egin, Bai, gauza gutxio, egiteko. Kozinan han bazinan. Kozinan guztu. Bastante guztu. Ondo. Bai. Eta launen bat eintzen duen, Javier? Bai, launen ginen bai. Launen gaudinaniak irungoat. Irungoa? Bai, Javi González Gato. Javi González Gato? Bai, geoztik ena ondo ni. Ez altze hon? Ez. Aiba, eta alekin ondo konpontze zinen. Eta alek euskeraz bazetan? Ez, erdalduna, bueno. Zu euskeraz eta Javi González Gato? Bai, erdaldunezan, bai. Eta nola konpontze zineten? Ba, aldan bezala. Javi González Gato? Bai. Bueno. Bai. Eta ordutik ez dezu ikusi? Ez dut ikusi, pena latzago gizon nube, bai. Da, gue trastekiari huen, Javi González Gato. Trastekiari huen. Kazaola Amerikana luzeat egin bitzen, gu Amerikana kazaola zartzaren ezkaitxe egin. Honein beloneto luzeat egin, da, han atxaldetan tarteka libro izate ginean, da, joteuen korte ingleseo den dondu da ni aregin, taka. Joate zan guztietan, kazaola Amerikano berri etatzen zian. Adios. Bestuari joteuen, atea sartu, eta anibiltzen da, kanpo atatzen ginen, da, atxokarro, jo besesto, da, lenguan azpitiken kazaola Amerikano berria. Joate ginen guztietan. Da, neure harta jarri ginen atzenen, bai, ni goazen hau, bat biltzet nola inu, zapatan zuen txiki da, diskoteka batea sartu ergendula, zapata beltzak, gatzerdi beltzak, berzien, da, ostia, da zapata kametu nehinik, eta joan nahualea, joan gatiuk, González da biok, da, zapata ikusi nizien, da, oie, tu, Javi, esto, como, eta, tranquilo, atxogro, beha, hartu zian bi zapata balek, zein zion, atzero katxarro aurreko desendu zioen, da, nonenak apalain ketan utzi, izan duzein ketan, berri jantzita kanpo. Uin dana txoniak. Hoi ala juge, Bai, siniste izkizu. Zenbat urte pasaia, Javier, ordundik? Jode, nigean egon nintzen ameritzi uste, eta ban berroita zazpi eusket. Preskritu du delituak. Bai. Hemen liela batien zartzen aiken. Hoi ala juge, Bai. Haze abenturak ez da, Javier? Bai. Hemen telebista dala aprobetxatuta, mezu bat bieldu jozu. Nik? Bai. A ber, zeo ze behintzat. Erdera, zesamako zio garen Bai, ikasiun, gutxinez, porxieka zoa jarri jozu biekin. Javi, vivo en Areso, en Navarra, y cuando quieras pásate de aquí. Ya tengo ganas de verte. Eta goin euskeraz? Javi, González, Areson bizinau, Naparroan, bazabetik ikuste gogoa, da aldekenen, pasai, ni berdi, no irune jongota. Javi González Gato, hemen txekiatzen da Javier Atxukarron mezua. Mezue. Da nik beste gaztu bat esango dit. Soldo oskaguane batzu gustua bildu niru, Denak ez, batzu bai, Batzuk. Beharra, Espabilatzeko. Espabilatzeko. Nahi bielduko zaineke? Nahi bielduko zaineke? Ire igual. Igual. Bueno. Atxugarro, a sus órdenes. Ikusi zue, herri hontan leno, Javier Caballero, Zortzi Kafe, Javier Atxukarro beste Zortzi Kafe. Anuntzio bat bada esaten duna, herri hontan kafeari bake deitzen diegu los cojones. Areson kafeari guerra de guerrillas deitzen diote. Ikusi zue, Zortzi Kafe unian da bateko 2 kilometro, etxe bueltatu eta gero lanea, eta besteak minutu batean silain, pim pam. Bueno, Javier, nik errealo txiki bat ekarri zut. Mensaje bat bielu igute aztiontan zutzako. Ez dakikudan Mallorcako, Korte Ingleseko, Sekzion Kaballereseko seguridadekua, edo zein izangotean, zuk ikustean nahi eta ber ze irutze zaizun. Hemen txeakazu mensajia. Hola Javier, qué ilusión poder saludarte después de tantos años. El otro día cuando me llamaron de TV para grabarte el vídeo, me vinieron a la mente todos los recuerdos de cuando estuvimos en Mallorca y lo bien que lo pasamos y todas las juergas que hicimos y lo que nos reímos allí. Bueno, que nada, vete preparando un par de cafés, que cualquier día de estos paso por Areso y nos contamos un montón de cosas y seguro que hay mucho que contar después de tantos años. Un abrazo y nos vemos pronto. Agur. Javi González Gato. Bueno, eskarrik asko, Javier, gustatu mensajia. Gutxi goiai.